Ostiral honetan, irailaren 29an Gernika Lumon Pablo Picasso kalean eta Erialeko Iturri inguruan Gernika modan dago moda desfilea izango da. Moda desfilea Gernikako merkatari elkartuaken eskutik burutuko da. Moda desfile honen aurkezpena Erialekuan bertan burutu da, bertan izan dira besteak beste Gernikako merkatari elkartuakeko kide den Naira Iturbe eta Ros dantza taldeko zuzendari Rosa Rementeria del Villa. Aurkezpenean, egunean bertan egingo den bizirik desfilearen aurrerapentxoa egin dute. Hemen aurkitzen gara, GM Gernikako Merkatari Elkarteak antolaturiko lehenengo desfilera modakoa. Hau da, lehenengo desfiloa dinogu, azkenien hau da, lehenengo biderrez eitzen duguna alaire libre esaten da moduen. Azkenien gaur egun, geu pertsona jonbier gara jentien gana. Ja oso gatza da, ja toki sarratu baten, jentia egotie, eta orduan esan genuen, hemen dekogun inguruneagaz, ikusten dozuen moduen, dekogun parajetzuegaz, tabernak, herrize, dana, eta hori dana, esan genuen, hau da tokirik aproposena, desfiletxu bat eitzeko. Nahi genuen, udazken neguko kolekzio guztize presenteu, ikusti bai jentiek zelako kalidadie, zelako dendak dauzen eta zelako zerbitzua eskaintzen dugun, eta hori dela eta hauzen klabi hartu dugu desfile aurrera eramateko, eta desfile hori aurrera eramateko nogaz baino beto, Ros dantza taldekoagaz. Rosaren laguntzari esker, zigan nien desfile hori apurtzu beteko hori izan da modu edo girotzue emoten, eta beren aldetik, berak konteko dozko apurtzu bet zelanik izan den modeloan selekzioa, zelanik egin jauen, eta apurtzu bet zelanik egin jauen, izango direzen pasiek. Ze hau Rosa komenteko esku moduen, ez da izango desfile arrunt bat, ikusten dugu moduen betikoa, sino izango da desfile berezitsu bet. Rosa. Haupa, arratzaldeon. Hau idei sortu zen, eta iruditu baten, gauze politxe, izango zala Gernikako jentie parte hartzie. Orduen, eskoli eukine, pentsene nire ikaslikaz, edade guztiko ikasle dekoguz, da orduen, segun ze denda, umien dendak, edo nagusien dendak, aprobetzetako, ikaslikaz kontue hartunde, horiek izetie modeloak, kontuen eukibeguz direla modelo profesionalak, herriko jentie dela, eta danak ipi direla hori doz, herrizeri laguntzeko, eta hori iruditzen jat, gauzi politzena, hau proiektuena, eta hori, kriston giroa prestetan gabiz barikureko, Rosak esaten dabe moduen, herriko jentie da, azken finien, gure publikorik, lehenengoko publikoa herriko jentie da, eta orduan herriko jentieri dirigi dute dau gehien bat, alanda guztiz danari zabaldute dau, baina logikamente gure bezerorik handizenak Gernikarra direz, eta horrentzako direz behin ipein, eta horrez gain, desfilien mugimenduen edo barruen sartunde, izango da apurtzu desberdin esan dugu moduen, izango dugu izango da bebai harintzu hau desfili baino harin ze desfili beraz aspiretan izango da, egongo direze pelukerizek eta estetikak bertan lan eitzen direktuan. Nahi duguna da, jentiek ikusi dizela apurtzu bet, desfile baten eta Gernikako den tripak, zelanik eitzen dan, guztize, orduan, bertara orditzen dizen guztizek arratzaldeko bostetetik aurrera ikusko dabe, zelanik horrazten daben, zelanik makiletan daben, eta zelanik eitzen dauzen geuzek Gernikako dendak. Gero desfilien bertan, aurkituko duguz bi pantaila handiz. Azkenien, tokize oso luzie da, pasarelie berak 53 metro dekoz, pasarelie da oso handize,
eta orduen horretarako egongo diez bi pantaila handi, edo jente guztizek ez galtzeko komplementu, ile, ez erropako, ez errezerrik, dan egongo da bertan. Gero horrez gainera izango duguz bebai fotografoak, mazkena da modeloari eta ataratzen argazkizek. Eta elkarteko Instagrametik eta sare sozialetatik argazki guztizek direktoan igoko direz, jente guztizek ikusi ezin izen baldauen bebai pertsona horre, bertan ikusteko eta hori dana. Eta gero bebai desfileko bidea egongo da danan esku eta sare guztizetatik bialduko dugu. Eta noski desfile batek beti ukin bideuz presentadorak. Aurkezliek. Bai. Eta, komenta gutxu. Mitxer Santa Maria eta Ainhoa etorko dire, presentetan bebai, DJ Bonsi bai egongo da, musiki jartzen, eta, nik uste dute danon artien, kriston giro izango dela eta kriston lana. Así que aldamena, urbildu. Hori da, animetan duguna da, jente guztiz etortzie, ze gauze berezi bada, ez da entradarik hartun biher, hauze Gernike zabaldute dau danantzako, jesarlerkurik estekonak pantaile deko ikusteko, eta oso gauze polizia izango da, así que animatu. Guk nahi duguna da, beti izen da Gernike kalidadeko puntu bat. Orduan nahi duguna da, honei zegaz desfilegaz, kalidade hori errefortzatu, eta ikusti benetan jentiek, hemen erropa kalitatezkoa dauela, baina bebai dekogula jentie, dantzari hori izan da, modelo kalitatezkoak rosari esker, eta azkenien hau Gernike kalidade gazti impliketa dauela, zoze gaitzi dela, eta ikusko dozu ganera barikuen, horren erantzune.